Zutekomea gara, asmakizunak esango ditugu, ea zuek asmatzen dituzue. Elurrez egin, eguzkiak bezegin, zer izango ote da? Ez asmatu! Elur papina! Euriarekin ateratzen da, baina ez da marrazkiloa. Euriarekin hasten da, baina ez da perretxikoa. Zer izango ote da? Ez asmatu! Sugearen nauruan lepoak biribildu. Ez izozteko, bai berotzeko. Zer izango ote da? Bai zapaukara!